Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6etatik 2 minutu igaro diren honetan, Zabalak eta Eskuzak Eiguren eta Pikuñaren aurka Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatu duten binakako Serie B txapelketako bigarren jardunaldiko hirugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak hautsiz, Zabalak eta Eskuzak 22 eta 13 irabazi diete Eiguren eta Pikuñari eta honen bestez txapelketako lehen puntua erdietsi dute Errioxarrak eta Laudioarrak. Gogoratuko dugu, joan den astean, Zabalak eta Eskuzak galdu egin zutela Basaurin Dario eta Gabirondoren aurka 22 eta 17, Eigurenek eta Pikuñak berriz Eibarko astelenan San Andres egunez irabazi egin zieten 22 eta 19 Salaberria eta Gaskueri, eta honen bestez, bibikoteak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. Gogoratuko dugu, hasieratik oso ongi aritu da Javi Zabala. Bere doai horiek erakutsiz, lehen mailan aukerak zergatik eman dizkioten oso ongi argudiatu, zibili da Naiararra sakean bizi eta piloteoan ere Eguiguren baino askoz ere gehiago izan da. Horregatik iritsi dira lehendabiziko etenaldira 12 eta 4 emaitzarekin. Erabat hankapean izan dituzte urdinak, ezin da esan urdinak gaizki aritu direnik, egia da Pikuñak pare bat pilota edo galdu dituela, baina abiaduran hainbesteko aldea izan da batzuen eta besteen artean horrek gauza asko erabaki dituela. Horrez gain, aipatu nahiko nuke atzo Arkaitz Gabirondo aipatzen genuen, gaur Arkaitz Eskuza aipatu behar dugu. Lehengoan Basaurin biek ez zuten bat ere hasiera erraza izan txapelketan, baina aste honetan beste irudi bat eman dute eta horrez gain gainera euren partidak aurrera atera dituzte eta hori eurentzat konfiantzarako ere oso garrantzitsua izango da. Arkaitz Eskuzak ia une oro bizkarra erakutsi dio Inigo Pikuñari. Kantxa oso ongi bete du Laudioarrak, ia pilotaka da guztiak 3-4 artetik eman ditu eta eman egin dio pilotari, errebote inguruan jarri ditu bila pilota guztiak, eta horretaz gain Julen Eguigureni ere ez dio aukera bakar bat ere utzi ia partidan sartzeko. Bigarren zatian ere gidoi berdinarekin jarraitu du partida. Javi Zabalak erakustaldia ematen jarraitu du, bere buruan konfiantza handiarekin zegoela ikusi da, ezkerzearrarekin sekulako mine egiten zion Eguiguren erabat defentsan ari zen, erasoan zituen aukerak ere ez ziren bat ere garbiak pilotaka da bortitzak zirelako, eta Azpeitiarrarentzat gaurkoa ez da bat ere partida erraza izan. Freskotasun falta eduki duela esan daiteke, baina nik uste hori gorrien meritua izan dela nabarmen. Hainbesteko erritmoarekin, hain bizi mugitu dute pilota, Julen Eguigurenek ez duela betarik ere izan askotan sartzeko edo behintzat mine egiteko, ezta? Gero 18 eta 7 aurreratu dira berriz ere Zabala eta Eskuza, eta hortxe da partida utxia zegoela ematen zuen, baina hor gero 13 eta 20 ere iritsi dira, Eguiguren eta Pikuña jada presiorik gabe eta Eguigurenek tanto sorta eder bat utzi du, eta nik uste galduta penatuta joango da noski Eguiguren, baina esango nuke azkenengo zati horrekin ere geratu behar duela. Inigo Pikuñak ere tarte horretan euren pilotarekin apur bat erakutsi dio bizkarra Eskuzari, hor amaiera horretan pilota batzu galdu ditu, baina orokorrean gorriek sekulako partida jokatu dute, eta benetan zapaldu egin dituzte Eguiguren eta Pikuña. Honen bestez lehen puntua eskuratu dute Zabalak eta Eskuzak, puntu batekin jarraituko dute Eguigurenek eta Pikuñak, hauxe esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan agur.